sorteapur bategaz Frantzira alduko sarie. Frantziara? Hain gaizki dare gauza gala. Hemen gelditzuko naiz. Ospitalian laguntzia bera. Seguro zan, Gerra hau irabazteko, Europako gobernu demokratikoak geure burrukara batu behar duguz. Gauzak edo eta okerro dijuaz beste handian. Zaitzi beratza ez da zolan. Zelan? Alandabe, Frantzia ja ez datoki segurua. Geure tarrasko Venezuelera jaten dabiz. Soy el embajador de España en Venezuela. Oaindik etzea jabetzen unik bezulan. Bueltako sinateki Euskadira. Venezuelara joan da ez dugu herri hau eskatuko garaberen. Garai batean ez neban bitxan pentsauko, baina indiferentia da txomin. Bizi mela baditxugu. Etxe honetan arrexa baino lehen beti egon da familixia. Igual oin artez gako ezinti zen erregimenan indarraz. Orain ezin dut amore egon. Esate konturatzen zuekin jolasian da bestela. Laizter bukatuko da gerra. Orduan dan aldatuko da. Kanpotik diferente ikusten dira gauzak. Eta zuk ez da kaso beldurrik. Arriskutsua da, ondo dakitori. Baina ezin gara beti iesean ibili.